Zein izango da gaurko bigarrengo platera? Torrija budina, Hori da, bai. natilakin. Bale, osagaiak izango dizkizuet. Natilak, arrautzak, esnea, ogi zaharra o atzoko ogia, Bai. kanela makilak, kanela hautza, karamelua eta azukrea. Listo osagai guztiak. Hoixe, Martxan hasi. martxa. Venga, Gozo, esnea gozo. bota, hori. Ondo. Vale, hemen utziko du pixkoak, botatzeko Bai. gero Hori arrotzekin. da. Gaurko honetan ikusten dut natilekin da ekarri ditula, baina ez da zer gertatzen. Batzutan inspiratu dutzen dugu, nola Bai. egiten dian, baina gure ikusleak badakite pausoz pauso nola egiten da. Vale, a ver, hone boteko Hori du da, azukrea. Hori da. Bueno, Leitzako mutila, 3.000 biztanle, herria bea, Bai, tikia, baina... txikia, baina indartzua, makina ezagutzen ditugu, bertakoak ez da? Bai, Hori da, bai, badire maginat. bai, pelotaiak, Bai, Abel Arre Barriola, jasotzaile. Arre jasotzailea, bai. pelotaritan Abel Barriola, Oinatzu Oinatxo, Bengoetxea, hori da, bai. gero Berosabare bai, Bengoetxea. Vale, a ver, hemen boteko du karameloa. Politika munduan Patxi Zabaleta. Patxi Zabaleta. Aizkolari Patxi Astibia. Hombre, Perurena, oan, badakizu ez den gaude, eta baita ere etxe hontako langilea da, Bai. aktorea, bai bea Bai. eta baita semia ere. Bilak, Bera, eta semea semeak, eta beste semea arri jasotzailea dara bai. hori da, bai, dana martxan jarri ditu, Bai. Iñaki. Bai. Idazleka bai baditu, Patxiko Perurena. Adar hemen, Eta azte honetan, Fran Hernandorena. vale, joan entzazu hausten hemen Bai. arrotzak? Hori da, zeirak batean hemen, ez da? Bai, eta botara esnera. Bai, Baina bitarten hobie puskatzen joan naiz. hori da. Ba, nik zu ezautu baino lehen, ezautzen dizuntzea telebistan ikusita, Irujo eta Barriolakin. Ah, bai. Bai, ontxoak Bai. hori da, eta gero zure etxeko zukaldea juntzina ez dela jatetxea. Bai. Eta Hori ikusi talde berehala, bota eta edi guai. bai, ba, ni jakin nunen, eta honetan etorriko zinala eta horrela, gizan, tipo hau da, Bai. beira, beira. Hoxe bera. Ba, lehen da bizi telebistan ezautu. El del moño. El del potongo, el del supermoño. Horre, moño, Ba, bai. moño galanta ekarri du, bai, bai. Oandikan itxura eta zeste bitze, baina moño galanta. Bai, bai. Bueno, bat, hemen joren naiz, hobi hartzen, bale? Bai, Karameloan bai, gainen. hori da. Bai. Eta ibili zinen bi pelota jakin, beakin ontxo bila eta horrela, ez? Ez, beak onduzien onto bile eta gero etorri zien hori da. hori Eta jatetxera. da sukaldian ibili zian baita Hori ere, da, eta... bai. Biri matalorreko bana jarri nioan eta hor txaitu zien. Ze ondo, Bai, bi fenomeno, ez da? bai. Bi pelotari handi. Vale. Hori da. Vale, honeri aztu zaiu kanela botatzea. Kanel Esan dizu, arrautzo zobek honea, ez da? Bai, aurrera bota. Bai. Fran, prest arrautzak eta esnia. Hau jaso. Vale, aurri irakiten ari da. Bai, Ditxiko psikozua. bai, jetxi. Hemen, a ber, kanela. Makila kendu. Vale, eta boteko du bertara. Arrotze... Bai. Zena? Vale, pare. Hortxe. Arrezeta bakitu zina irakutsi zin? Zene? Irizarrak. Bai. Bai. Haitu nintzen gatetxe baten lan, eta gustara izen bera montatzen, gatetxea. Ah, Eta zantzin hori guatzen, bezpelako giak eta kurrasanak eta proetzatzea. oso, eta ze jatetxetan izan zen hori? Landa ostatuan. Landa ostatuan. Leitzan, poligono industrialen daun. Eta inauguratu egin bertzen duten, da zuan zinean, da hola? Ez, ba, inauguratu behartuten eta bera izenan, eta ni asteburutan enitzen eskuak botatzen. Eta hori.
Armamendi bertara goteko? Bai. Edo kaso Etxen batekin? bizka kasoekin dotore ingo dugu, hori da. Bai, kaso hartu ezazu. Hori, baino Maria, ez da? Hori da, Hemen gure gainera. jarri igual hemen. Bai, hemen ni presakatura. Vale. Lehen da bizura. Hori da. Eta hau gehola bian, ez da? Bai. Zema minututan nahi zokartzia. Ba, 40 minutu dela, 180. Vale, oso ondo. Hori geldituko da pudinan, tekstura horrekin, ez da? Hoi da. Geltzena flamat bezala, Bai, baina baino ogiarekin. gizatiekin. Bai. Hori da. Badakizu hemen ez dela ezer botatzen, Bezperako bila, o bizperakoa, o bizperen Aurrekoa, bizperakoa. edo... Bai. Hori da. Bai, ogilekin hori gertatzen da, Batzutan ogila falta, bestetan ogila sobran, Ze zaila da, Bai, kalkulatzea. Hori da, hori da, hori da. Ze malan ematen dizkion, eta bera da igual osagaietatik merkiena, baina Bai, eta baina gero guztizek, azkenean, bai. falta danien ehortzen. Sobrat, falta denen komeni latzak. Hori da. bai, Hobi gehiago eskatu eta hobik ez. Hori da, Vale, hau sartuko du laben. bai. Horixe. Ireki dezu Ireko labia? izot. Bai. Hori da, hortxe kontuz. Eta bero berin da dakat. Nik uste dut bat, ez? Bai. Pasada demora gutxinez, Bai, txura bai. Berua. Bero honen da, no? Klaro, onda lara gerra dutan, ez baren hau berotzen. Hori da. Orduan hemen mundia ondo horbatzen da. Eta orain, hola jarriko dut, eta zuk Bai. batera hola, ez da? Bai. Venga, ba, Bueltaman, badita bat iro. Iepa! Handatan txin. Tak, ba, perfecto. hori jatera. Oso. Bale, eta guain zatitu. razio bat. Bai, jarriko hemen du, dakazu ez? kutxilua, hasi prestatzen, hauken duket hemendikan. A ver. Hori, nire iskina hori etza gustatzen. Ez, hori etxekoan zat. Hori da, Hori sukaldarien zat. hori da. Bale, bai. eta guain, a ber. Matilla. Zati jarri, Bai, zati jarriko txipela horna. Nota ona ematen nahi bari mazu, zuk zatila jarri erdikoa eta ona. Hori da. Hori da, claro, Gero puska janen du, bin arten. hori da. Oso ondo. Hau da tofe, Tofe. Bai, eta hau da, eta hau da karameloa. karameloa. Bueno, hori, Vale. oso ondo. Era toke firma. Hortxe, Hori da, hemen pixkat. kanela pixkat. Itxarko jo pixka bat. Bai, pixka jarri dizu, porque nire naiz oso zalia. Ez? Armen jarriko dugu fixaliz, fruita, Pixaliz. exotikoa. Hori da, Kolombiakoa. Eta, bai, eta hemen karamboia puska bat. Ze fruitu politak dian, ez da? Bai, di exotikoak eta Bai. forma politiak. Hori da. Honek izarra, dira. Bai, Hemen gure lehitzako izarra. Jarri du, tak. hortxe, Ze bolita, Listo. ze bolita, ze bolita, ze bolita. Ba orain, gure xefaren azken ukitu ezan, dastatu eta gaurko eguna amaitzea. Esnea, azukrea eta kanela makila irakin. Arrautzak eta esnea bat egin eta guztia nahastu. Ogizatiekin moldean jarri eta labean sartu. Dastatu baino lehen gogoratu behar dizuet interneten gaudela, beste aukera badala ikusteko nahieran eitb.comen. Iradokizunak ere bai, txorien abildua eitb.com. Eta baita ere beste tramankulu hau telefono bidez, QR-ei klikatu eta bertan ertentzen dira errezeta guztiak. Norenak? Fran Hernandorena. Iruzo, jatetxe eta ostatua. Ostatua, hoixe. Nongua, zerritakoa? leitza. Leitza, hori da. Eta orain dastatzeko momentua. Hemendik hasiko naiz. Holaxe.
Ea nolako da. Fran, merkia eta ona, Ona? Bitxian. Hoxe. bitzian. Vale. Bale, ez da? Konforme? Konforme.